gertatu denari buruz. Komunikazioak etenak daude. Ez zaudete bakarrik, laguntza iritsiko da. Ez utzi babeslekoa, kanpoan baldintzak ez dira seguruak. Beste mezu bat bidaliko da laizter. Itxaron eta eutsi. Kontakturik lortu kanpoaldekin, ez dago erantzunik. Zer gertatu den ulertzen saiatzen ari gea, baino ez daukago kanpo informaziorik. Ez irten, ez fidatu isintasunarekin, ez galdu itxaropena, eutsi. Ez dugu irtenbiderik aurkitu. Ez dago norabiderik. Galdua gaude. Komunikazioak eten egin dira eta iristen diren apurrak ez dira fidagarriak. Ez dakit zer esan ere. Ez dugu nora joan. Denbora agortzen ari da. Zuen bizitzak, gure bizitzak, Jainkoaren eskuetan daude orain.